Udal gobernuak 2021 baterako aurrekontu proposamena osatu dugu. Gure pentsakera eta helburua kontutan hartuta egin dugu aurrekontua. Lehentasun osoa 12.000 abonan bizi diren pertsona guztien ongizatea bermatzea da. Pertsonak erdian jarriz. COVID-19 osasun krisiaren ondorioz, honek eragin duen krisi ekonomiko eta soziala kontuan izan da eta jakitun diru sarrera gutxiago izango direla, Gipuzkoako Foru Aldunditik jasotzen den ekarpen ekonomikoa, Foru Funtsa, beherakada konpentsatzeko, udalak mailegu bat eskatu du. 2020ko aurrekontu berbera izateko eta murrizketarik ez egin behar izateko. Tabla honetan ikus dezakezue gastuen eta sarreren laburpena.